salaketa bat ipini zuen. Eta Amalia Lizardiren heriotzaren inguruan ikerketa bat zabaldu genuen. Monaren heriotzak ikaragarri eragin zioan. Anxioletikoak hartzeraino. Zer gertatu zen? Oderengatik egin zuten. Odei salbatzeko behar zuten diruagatik. Ez dinat botika salduko. Ez kendu botika favorez nire bizitza duk! Nekane ondo ezagutzen zaitut. Badakit Kandido galde egiteak min handia eman dizula. Une batez utzi komisari izateari eta gogoratu Kandido benetako laguna duzula. Barkatu egindako mina. Bihotzez diotzut. Seguru nago Unasek nire gurasoen botikan apurtu zuena. Ostutako botikak abereak dopatzeko ere erabiltzen dira. Orain osparraldetik berriro herrian harrapatzen basaitut kartzela txatuko zaitut. Hoixe da tratua, ulertu duzu? Orain batu zure gauzak eta alde mendik. Kabroi horrek pakean utziko nahuela esan dit. Ez dakiz zer gertatu zaion putako me horri, horrela aldatzeko. Denbora guztia guretzat daukagu. Uste dut, mitzuli dela. Nire betiko Xabi. Zer da? 10.000 euro, kontatu. Bara, alde mendile bai. Eta ez esan inori hemen egin duzuna, herri guztiaren aurrean lotxagarri geratu nahi baduzu. Edozein enpresarik egiten duena egin dut, besterik ez? Hemen ez da, gizon ustelik. Eta baldin ziren, bukatu ziren, alde mendik! Aixon zuerozen saiatu ba? Beste olako bat eta akabo bukatu da dena. Aztu lagunak garela eta aztu guziaz. Baurerekin mostu dut, aspalditik beste pertsona batekin maite minuta nagoelako. Egia esan betidanik egon naiz maite minuta. Nire bizitzako neska da. Danierekin maite minuta nago. Asko sentitzen dut, baina itxekin behar dugu. Ja. Amaitu dugu. Bai? Zer nahi duzu? Jose Mari? Leonor! Leonor! Mi amor! Ay, pero que guapo te... Eta zu, Maria Luisita izango zara. Jose kasko hitz egin dizut, aha. Maria Luisita la brava. Ni Leonor nahi.
Zuk ere ezin zenuen lorik egin. Pare bat ordu egin ditut bakarrik. Hona etortzeko beharra neukan. Bi 1552 sinadura. Tremenda montonera, Sekula denuen pentsatuko hainbeste lortuko genituenik. Baina, bueno, behar genitunen erdiak dira. Denbora gehiago izan bagenu? Ja, bueno, alferri da. Denbora bukatu da. Ja, ez dauka remediorik. Eskerra José eta María Luisa ez dauden, porque si no, si levantaran la cabeza tremendo disgusto. Parez hauek hitz egingo balute, Zenba barre, zenba negar, zenba sekretu. Bai, hoxe. Bueno, eta zer? Orain, zer egiteko asmoa daukazu? Ba ez dakit. Agian beste taberna bat ireki. Kandidorekin. Baia? Bai. Eta zuk? Ba... Bueno, ya tu sabes. Hemen geratzeko asmoa neukan, baina... Boga gabe, pues no sé. Igual me vuelvo para Cuba. Noiztik agodor? Zein portadu horrek. Zergatik esan nuen. Eskatutan nagoen eskutuan ibiltzeaz. Tani? Ez duk nigan pentsatu? Biongan pentsatu inat. Orain arte sufritu dugun guztian. Ta mendik aurrera zer? Ezer gertatu izan ez balitz bezala bizi nahi duk? Etzekinat. Baina horrela bizi gintezkela uste dun. Uste nien argi genuela. Ados gondela hartutako erabakiarekin. Mesedez, Tania. Gezur batean bizi gintunan. Ahaztu egin zen kontzertuko musua. Euk esan duk. Musu bat besterik etzuan izan. Iretzat etzunan musu bat gehiago izan. Ta iretzat ere ez. Ira, nik niregatik esan ninan itaz maite mindutan nengoela. Ik nahi dunan egin dezaken, onartu nahi badun ondo, eta bestela ere bai. Itxita dago! Impresionatuta ez da. Ez dino sinistu. Da ikusten duzu. Nik ere nuen pentsatzen une hau iritsiko zenik, baina heldu da bogari agur esateko momentua. Bueno, beste lekuren batea umarko diogu. Bai. Ni pensar, Gure azken bezeroak izango zarete. Bueno, azkena bagara atea txupitu gana. Nik lanera joan barra daukat. Bueno, txupito batengatik. Gainera, ezin dizut kaferik atera, makina itzalita dago. Ondo da. Bogagatik edo zer gauza. Baina ez esan nire jefari, Zen motzale. Ba, ez dakiz esan. Amets gaizto batean nagoela iruditzen zait. Bueno, invita a la casa, Barkatu. Lasai.
Leori laguntzera noa. Inor etortzen bada, esai duzuen mesedez itxita dagoela, bai? Osuna. Laguntzarik behar duzu, Ez, moldetuko gara, eskerrik asko. Ordu honean utzi du gertzaintza. Hau prezintatzea tokatuko zitzaian. Aztea, horretan pentsatu. Baina, seguro nik bai. Pozten hau, Aliziarekin itzulia izelako. Zoriontxo ematen duzu. Zoriontxo gaituk. Eta hiri esker. Hiri esker? Ik eman idan kemena. Ik izan idan aukerak aprobetxatu inbardiala. Itxasoren eta nire artekoa beste batekin egon zelako hautsi zuen. Sentitzeat. Ez zioan barkatu. Saiatu nindua, baina behin konfiantza galduta zinezko izan zuen. Dia, alaitu arpegi hori. Eskontzera hoa, bizitzak beste aukera bat emandik. Eta aprobetxatu inberdok. Topa. Bogarengatik. Bogagatik. Itxoin. Presaka nabil. Unera joan behar dut. Minutu bateko kontua izango da. Atoz, mesedez. Atoz nire ondora. Xeri nirekin maitia. Baina nola izan nahi zain tuntuna. Nola egin dizut horren beste. Neska parta zara. Sekulako bihotza daukazu. Eta hori jakinda. Erabili egin zaitut. Mesederako erabili zaitut. Nire miseriak ezkutatzeko. Ama. Ez. Mesedez. Entzun esan behar dizudala. Aspaldi esan behar nizun, baina asko maite zaitut, Tania. Maite izan zaitut. Baina ez dut jakin erakusten. Horren ordez beti eskatu besterik ez dizut egin. Eskatu eta eskatu. Banekielako zuk dela emango zen idala. Zure inbiritan bizi zen naiz beti. Zure ondoan hutsaren urrengo naizelako. Badakit ez dudala merezi. Baina markatu mesedez. Alasne, pasa. Jerry. Eta, zertarako ditu diazue? Zure gurasoen botikan izandako lapurreta argitu dugu. Abai, eta nor izan da?
Norrez, nortzuk. Lagun bi izan dira. Unas eta zu. Nik enuen nahi benetan. Mesez, ez ezer esan gurasoi. Unasen ideia izan zen, ezta? Bai. Baina esan zian etzela ezer gertatuko. Gurasoek asaurutik kobratuko zutela. Gainera, kausa hon batengatik egin zuen. Ezagutzen duen emakume bat etxetik bota nahi zuten. Eta dirua behar zuen, gura laguntzeko. Unasek saldu zituen botikak ala biok izan zineten. Ez, bere izan zen. Baina esan dizut kausa hon batengatik egin zuela. Ja. Gauzak okertu egin ziren baina. Pertsona bat beharretik bota zuten bere erruagatik. Badakizu zertaz nabilen, ezta? Endika ezagutzen duzu. Bai. Eta kausa on bat iruditzen zaizu hori be? Ez, baina nahi babesteko egin zuen. Unas ez da zuk uste duzun bezain gaiztua. Jendeari laguntza gustatzen zaio. Horregatik egiten du lan jantoki sozialean. Hori esan dizu? Gezurra da. Zigor bat betetzera joaten da, jangela sozialera. Kartzelara ez joateagatik. Eta ez zuen lapurtu kausa on batengatik. Bere gastuetarako dirua behar zuelako baino. Alasne, aholku bat emango izut. Urrundu bereen gandik. Berak salatu zaitu. Lapurreta zure ideia izan zala esan du. Ze iruditzen, nire gelarako dira. Usainona daukate. Baina zuko be. Baliteke, baina ez lorontzi batean sartzen. Nahi duzu botika nirekin batera kudeatu. Ez diot Arantxari salduko. Itzazu negatik egin. Esan dizut botika etzaidala inporta. Ez da horregatik. Arantxak ez du merezi botikaren jabe izatea. Zeba. Zeba gertatu da? Amaliak botika niri utzi bazidan zebatxegatik izango zen. Bere nahia beteko dut. Zuk zuzenduko duzu. Nahi baduzu beti ere, noski. Ni zure laguntzaile izango naiz. Oso bikote polita osatezak egula uste dut. Ondo da. Onartzen dut. Baina baldintza batekin. Bion artean egingo dugu. Biok zuzenduko dugu. Ai, ez, Ibone, hori utzi kale kantuian, bai? Bale. Eskerrik asko. Eraman dute dena. Kafe makinare bai? Bai. Ze pena. Gustura hartuko nuke kafe bat. Ba begira, kafea ez, baina txampain pizka bat hartuko dugu. Venga, alaitu alpegi horiek. Y unos bombones. Ai, Asun! Bugak ez du despedida tristea merezi, ez? Vamos, vamos, allá va, ¡Hop! Vamos, Asun. Ai, venga, mujer, exacto. No tú seas gruñona, levántate. Levántate. Venga. Ai. ¿Ez duzu nahi benetan? Asun. Ay, mujer. Un poquitico. Venga. Bueno. Taberna honi ospea eman dioten persona guztiengatik. Ospea. Nik ez dut zer ospatu. Nola ez ez. Agur, esan behar badiogu, izan dadila alaitasunez. Defenda dezagun, orduan. Eta zer gehiago egingo dugu, Beti egin daiteke gehiago. Eta zer nahi duzu? Danok kartzelara joatea?
Hori ez, Eta, hemen izten bagara, Bai, ateak eta lehioak itxi eta hemen geratu. Gu hemen egonda. Ezingo dute boga bota. Ja, eso, ala barrikadas, ez? Eraikinak gure gainera erori arte. Axon, Leok arrazoi du. Egin dugu, algenoan guztia. Listo, bukatu da. Yes. Benuen uste, baina erraz etxiko zenutenik. Bizitza honetan, borrokatu gabe, ez dago saririk. Axon. Bueno, txikas, uste dut, hau beste baterako utziko dugula. Sinadura pila handia dagoen den. Batek baino gehiagok gaizki pasatuko du gaur. Ez du sinatu oraindik. Karri. Estimatuta dago Lupe, baina alferrik izango da. Alicia, sinatu egin nahi dut. Denak berdin jarraituko du. Zuekin kontatzen dut. Botika ongi dijoa eta gauzek hobera egitea espero dugu. Olaia izango da arduradun nagusia. Arantzak bazakik? Bai, berari esan zio eta aurrena. Oso garbi gatu zaioak. Eta hori da guztia. Jago ba. Bai. Beste zerbait topatu arte hemen egongo haiz. Baina ire dimesioaren zaio hongo nauk. Amaliari egindakoa eta gero, ezin jaute hemen egutki. Enauk Arantxa eta ire kontra jungo, baina ez zaituztet hemen nahi. Izaskunek hemen lan egin nahi badu egin dezala. Langile hona duk eta ez dik inongo kulparik. Ire seme alabi dagokionez, nire joa dituk, ez zaiek ezer faltako. Zerbait gertatu da? Oia, tristena. Ez dela zer gertatu. Demorak aurrera doa eta Ibon atzerritar horrekin eskonduko da, umeak izango ditu, tendrán niño por ahí correteando. Ta ni ze izangoa nire bizitzaz, me va quedar sola. Ta nik Ibon maite dut. Ni Ibonekin nago maite minduta. Madre mea. Mira, madarikatua Ibon herri honetara bueltatu zen eguna. Beatorri horretik ni lasai bizi nintzen. Yo era feliz, con mis negocios, con... ¿Seguro? Claro que sí. Bintzeten nuen pasatzen egun guztia beragan pentsatzen. No, ni en él ni en ningún otro. Gracias, Fadima, gracias. Ai, sentitzen dut. Baina garaiza biltza oraindik itxaso. No está todo perdido. Sí. Ta zena duzu egitea, berez kontzagunean baitzea. Baina, ez da idea txarra, Furgoneta bat lortzen badugu eta... Fatima, a ver, txantxetan nahi naiz. Ni ere, bai. Nago burutik jotan, menos no tanto. Eta zergatik ez diozu aurpegira esaten? Que estás loquita por él, joan eta zaiozu. Ez? Berak eman bardu aurre pauso hori. Berangatik irten bardu. No, ja, baina bultxada txiki bat eman beharko diogu, ba? Jo, itxaso, zuzu batera laguntzen. Ba, nik hori ez dut egin behar. Ah, ja lo pillo. Osa, novia ustea eta berriz zurekin maite mintzea nahi duzu. Baina, dena zuk prestatu duzula konturatu gabe, ez? Pues claro. Ba, ez dakiz zer gehiago egin, ez zait beste zer okurritzen. Oye, eta baztertu zenuen ideia berreskuratzen badugu? Si, ideia. Pikardia zen. Ah, no. Erotuta zaude? Ni nago hain desesperatua. Ah, no? Bai? ¡Ah! ¡Iván! ¡Socorro! ¡La porra que tercerilla! ¡Ay, ama! ¡Que están tirando la puerta! ¡Somos vayan y torri meses la conta!
Kaixo, Manol. Hortxe, sinadurak. Zer? 5.000 lortu dituzue? Pues no, ni de lejos. Baina pertsona horiek ere mereziko dute respetu bat. Eta bidezkoa iruditzen zait hemen, Arraletarron etxean euren izena gordetzea. Ez? Izango duzu artxiboren bat edo beste horrelako gauza gordetzeko. Ez duzu pentsatuko hori guztia zaborrera botako dudanik, ezta? Badaki zuretzat oso gogorra dela. Gehiago espero nuen zugandik, Imanol. Denok espero genuen gehiago. Leo, nik aldudan guzia egin dut. Ezer ez, alegia. Pentsazazu pixka batean. Ze gertatuko litzateke boga erorite norbait azpian harrapatuko balu. Eta antzeko zerbait gertatu berria da. Ai, Manol, ez gaia desbideratu. Borondate politikoa balego, udalak dirua jarriko luke eraikina konpontzeko, baina zuei bosta xola. Zer? 5.000 sinadura lortu izan bagenitu, orduan bai, ez? Orduan zerbait egingo zenuten. Baina gu oso txikia gara. Utxe egin didazu. Leo, lehen ere esan dizut, nik aldudan guzia egin dut. Ba, ez da nahikoa. Jagoba hemen dago, favorez. Bai, barruan dago. Paskalekin hitz egin duzu. Bai, orain dela 10 minutu. Lehenago edo geroago gertatu behar zuen. Akabo. Dena galdu dut. Galdu dugu, Arantxa. Bio galdu dugu. Dimisioa emateko eskatu dit. Ara. Hori bai nuela espero. Zugatik sentitzen dut. Zen arrona izan zara. Eta aita bikaina. Nik berriz ez dut neurria eman. Nik ere ez. Ez kezkatu dibortzeagatik. Ez dizut trabarik egingo. Zu zoriontsu izatea nahi dut. Merezi duzut. Uste dut. Laizela gehiago etorriko hona. Honezkero lapurrek ustu zidaten etxea. Lasai, nondoz lapurrak? Zer egiten duzu zuek hemen? Ez diozu Iboni deitu lapurra zenituen lasateko? Bai, bueno, zaratak etzu ditut eta pentsatu dut norbait sartzen naizela. Orduan ez da ino sartu?
Ba ez, ematen du ezetz. Eta zegatik zegoen atea erdi zabalik. Beroa nuen eta haize pixka behar nuen. Itxoin kanpoan, Iñaki. Nekane, zergatik ez da torri Ibon? Ibon kontrol baten dago. Oso keskatuta deitu digu. Etxean lapurra zenituen esateko. Itxaso, zerta datorra hau? Aterako dizut beste bat? Ez, alaz neren zain nagon. Banoan arraldetik. Bai? Ioso? Alaz nik ez dit ezer esan? Berak etzakin ezer. Horregatik nagon bere zain. Eta zer gertatu da derrepente alde egiteko? Amona, gaixo zagon. Ai, larria da? Bai, neumonia din eta ingresatu egin diten. Pues mi tía txarro se murió así. Bueno, baina, zura moana seguru sendatuko dela. Eskerrak etorri alizan dunan. Agur esan nahi ninan. Agur, nora ba? Etxera. Amona gaixo zagon eta arekin egon nahi dinat. Oso elkartuta egon gaitun beti. Baina lasai, deituko dinat. Gaurroi puto bat aiz. Irizebarekin hitz egin diat. Ta dena kontatu zidak. Butikarena, jantokiarena... Utzidan esplikatzen. Zertarako? Beste gezur bat kontatzeko? Ez dut gehiago ikusi nahi. Atera den zerbait, Fatima? Sentitzen dinat. Oa pikutara, bai? Zergatik hitz egin diozu, horrela. Oso gaizki pasatzen ari da con los abuela, Gezurru txadun. Gezurra da bera monarela? Bai, dana gezurra. Ez dina monarik. Joder, posoki me han engañado. Ez bakar. Ibonekin maite minuta nago nekane. Horregatik berreskuratu nahi dut. Eta berak, badaki? Ez, no tiene ni idea. Eta ez da errezagoa izango beraga zuzenean berbaitea, Kristo montatu beharrean. Nekane eskontzera doa. Garbi dago ez duela nigatik ezer sentitzen. Eta horregatik konkistatu nahi nuen berriz, pero no zirko que montau. Egin beroa beragaz, eta argitu gauzak. Nigatik egin duzu guztia? Bai, sentitze dut, Ibon. Eta Imanolena? Todo mentira. Gure amaitu zenetik nahi inorik liatu. Zeloak emateko zen besteik ez. Uste nuen gaindiruta nuela, baina... Zu berriz ikustean... Ibon maite zaitut. Eta zurekin maite minuta nago. Eta tuntuna izan aiz pentsatzen que te iba a conquistar así. Zuk zure bizitza daukazu eta ni horretatik kanpo nago, badakit. Zoriontsu izatea mereziozu eta honen opa izut. Arrazoi duzu. Nola berreskuratuko nahi duzun ba? Jada, konkistatuta banaukazu. Begi beltzoiek ikusi nituenetik, ezin izan zaitu burutik endu. Maite zaitut itxaso. Ikaragarri maite zaitut. Benetan? Bai. Baina eskontzera zoaz?
dago ezkontzarik. Noiztik? Zurekin maiteminduta jarraitzen nuela. Konturatu nintzenetik. Zorgatik ez diaz ezer esan orain arte. Zu berreskuratzeko estrategia. Zera, bobote. Esan nizun, pikardias batek beti funtzionatzen du. Asko sentitzen dut, baina itxekin behar dut. Ja. Amaitu dugu. Ez da pentsatu ere! Ez dutan hartuko! Asun, ez? Zer egiten duzu, Asun? Borrokan! Asun, mesedez, ez hasi orain. Ez dute, txiko. Borrokatu gabe ez behintzat. Badakit hau dena oso gogorra dela zuretzat. Baina delitua da presintoa kentzea. Asun. Kendu atzapartzik inaiak gainetik! Ez dizuet boga izten utxiko! Nire gorpuaren gainetik jarri beharko duzue presintoan. Por favor, calma, ok? Eta zuek zer. Ez duzu ezainetan odolikala. Boga gure bizitza da, Alicia. Ez pasara lasaitzen komisariera eramango zaitut. Abai, probatu, saiatu ni eramaten. Ez daukazu botrorik. Asun, eramaten baduzu ni ere bai. Zi? Asunak arrazoi du azkeneraino borrokatu behar dugu, Leo! Leo, mesedez. Ze carajo, da gago galtzeko ezea. Ai, Leo! Boga aurrera! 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 Mira, sentitze dut, bakit zure lan dela, baina hauek nire lagunak. Boga aurrera! Boga aurrera! Onartu bakarrik ez. Barkamena ere eskatu ziatek, eta soldata igo. Bueno, asko ez, baina zertxo bai. Komisarioak seguro eskua sartu zuela. Seguro, horraitik ziguan una xarralditik, txeti botaik eta. Mondo egina. Gai, azbakia ira erreurentzat ere, ezta? Bai. Zu antipona. Ez. Ezkarra askotxo. Ez duk nitaz zalantzik izan. Zera-zeratik sinetxideak. Arro nago kire lagun izateaz. Tira. Kauza bat aitortu herriat. Tanerekin maite minduta nagok. Ja. Ba, ekien ala? Kontzertuan ikusi nian musu eta gero, bai. Sentitzen diat. Enian kontatzeko barorei. Lasai, ez duk ezer gertatzen. Eta? Noiztik hau berarekin soatuta. Orain urte pare bat konturatu ninduan. Gia esan beti egontzarete oso elkartuta. Gexi pasatuko guen nirekin egontzanien, ezta? Oso. Baina nahiago nian nirekin egotea beste batekin baino. Taniak asko maitea gotei. Bai, bazekiat. Orduan? Zatik etza dute elkarrekin. Zer gertatzen da? Hiri bost.
Gimnasiekin hautsi dinat. Gainatu egin nahi. Gezurra izan nun dena. Eta ni tuntuna izan naun. Ies eiz tuntuna. Batzuetan nire honetik ateratzen naun. Baina eskerrik asko. Ara, hauen niñan espero. Azekinat, enaizela soberan ondo portatu irekin. Borde xamarra izan naun. Xamarra bakarrik. Bueno, oso bordea. Pasatu egin naun. Markatuko didan. Ik ze uste. Hala ere, ik ere barkamena eskatu barkouke. Nik? Zergatik? Hain perfektua izateagatik. Nien non perfektua. Oso desberdina gaitun, eta igual horregatik esan ditinaguen beste ikamika. Horregatik eta hiengoelako beti odeirekin. Oso haraman berezia duzue, eta nik enbidia sentitu dinat. Baztertua sentitu nahu. Hori ez du negia. Inoiz baztertu baugu adin diferentziagatik izan du. Besterik ez. Horregatik eta elkar maite duzuelako. Bale. Hankasartu dinago. Ezin izan dinago ebitatu. Maite mintzen zuen kasartzea. Alderantziz, kriston suertea duen. Benetan? Etzen gaizkiru ditzen. Ez, keba. Hala ere, odei baina usartagoa izan duen. Bai, hori egia duen. Zoriontsu izatea merezi duzue. Ez dakizu zenbat behar zaitu da. Zure indarra eta kemena eredu izan dira. Beti niretzat. Eta izugarri maite izan zaitu. Baina sentitzen dut. Enaiz damutzen egindakoaz. Horri esker dago odei bizirik. Eta alaxe egingo nuke berriro ere, tokatuz gero. Nahiago nuen egin izan izbazenu. Zuen horrela hiltzerik merezi. Zuk eraitzen nuen hiltzea merezi. Nahiago nuen ba. Amorak ordaindu duela jakinda. Zazun txorakerianik egin zen. Badakit zurea ez dela istripu bat izan. Amonaren eriotzak ez du alferrik izan behar. Nire hitza duzu. Baina ez dakit nola bizi zaitezkeen. Egin duzuna eta gero. Zu osasuntxo ikusita. Gainontzeko guztia ahaztu egiten zait. Nire bizia baino gehiago maite zaitut. Etzazu sekula ez du. Nik ere maite zaitut. Ja baita gorrotatu ere. Modu honean konpentsatzen saiatu behar dugu. Saiatu naiz, baina ez dut prest.
Orduan indarra erabili behar dugu, ez dago beste remedorik. Mugaren alde! Kendu jendea aurtik. Venga. Konpondu da dena, ez dute botako! Entzun mesedez! Entzun! Entzun mesedez! Erakundeek eraikin interes publikoko izendatzea erabaki dute. Eta dirua jarriko dute konpontzeko! Lehengoa ez da bat ere pertsonala izan, badakizu. Barkatzen dizut. Ari! Ibano lehendakari! Ari! Ibano lehendakari! Ari! Ibano lehendakari! Emakume hau posible da! Ari! Ibano lehendakari! Niregatik egiten ez baduk. Errik, niregatik. Zer egin duk? Berotu egin nahi zala. Zer egiten duen? Denak nireak dituk. Hori guk bakarrik zakin. Nola esan dezakek hori? Honek agerian jartzen gaitik denen aurrean. Utzi pakean! Ospa, joder! Igandik urrun egon behar dinat. Ez dela ezingo haut burutik. Nik ez diatu jatea nahi. Zergatik? Eman arrazoi bat! Itaz, aite menduta nagoelako. Hemendik aurrera ez gaitik ez ezerk, eta ez inork bananduko. Ezin diat. Zatitzen dut. Hemen jan mindu ginen. Ezekio. Baina egin dinat. Ja ze. Euk egin ze bat min nire buruari. Nire sentimendua ikaso ez egitegatik. Ez dinago zer txarrek egin. Enamoratzea ez dut delitu da. Ire buruan bakarrik zauden arresiak. Eta ik bota behar ditun. Eldur nauk. Nire bai. Baina ni irekin bakarrik naun zoriontzu. Hori, kopatxo bat mundu guztiarentzat, abe, kenule!
egia ere etzen txartxetakoa, Bai, gaizki pasatu dut. Esan egia, indarrez eramango ninduzu? Agindu etorri izan badiz, bai? Bueno, inbon indarrez bai, baina asun izan da indarrez baina kariño handu zen. Que si nota te saca las garras. Bigarren aukerengatik. Topa. Topa. Denak. Lortu duzu, Ez, denak lortu dugu. Denak, elkar batuta. Pozik? Oso. Batez ere elkarrekin gaudelako Maitia. Amari, samar diogu. Bai. Ai, Imanon, politikariek bihotz txiki bat baduzuela pentsatu beharko. Orduan ez gara ingaizkoak, ez da? Bueno, zu ez behintzat. Estimatu ere egiten zaitut, baina ez eskatu errepikatzeko, Den aukatuko dut eta epaiaren aurrean. Buelta, orain, ondo gaudela aprobetxatuz, Ze iruditzen zaborretako kamioia beste ordu batean pasatzen bada nire balkoetetik, Vale. ¡Silencio! Bueno. Es que ahora que mamar dizkizuet. Ay, Dios mío, que me voy a emocionar. Bai, oso eskertzekoa da abogarengatik egin duzuen guztia eta oso hunkigarria. Ze kariño eman diozuten ikustea. Benetan. Eta, bueno, ez dut amaitu nahi, nire neskei ere eskerak eman gabe. Que son las mejores! Eta asun! Zer ezango dizu zuri? Ai, tremenda cascarrabias! Ausarta eskusa bala, eskerrak zuri, Zuri esker dago boga bizirik. Ui, gracias, mi amor! gabe, que bueno, casi os hace un striptease. Bueno, hori bihotzez, eskerrik asko guztioi, eta topa egin dezagun, ez? Topa, bogatik! Bogatik! Jose, zuregatik. Gora, Maria Luisa! Momentu bat, mesedez! Momentu bat. Nik ere gauza bat esan nahi dizuet. Uste madia zuen, oski. Ez esan eskontzera zoaztela. Bueno, ez, eskontzera ez, baina tira. Amona izango zera. Zer, ez da posible, benetan! Igone, kopa bat guztiatzat!
Nekane. Amalia Lizardiri egindako autopsiaren emaitzak iritsi. Ta, badago kasurik? Ez dago indarkeria arrasturik. Ez doka markarik ez aurpegien ez lepoan. Kotoi ariren bat topatu diote ahoan, baina honek ez du ezer frogatzen. Ez daukago kasurik. Kaixo bihotza. Otik utzi nahi nizun, baina ez da izan posible. Sentitzen dut utsegin izana. Izugarri maite zaitut. Eta zure ondoan egon nahiko nuke, baina gauza asko egin ditut gaizki zuentzat onena egiten ari gintzelako. Kaixo, zerbaitetan laguntza itzaket? Nekane Beitiarekin hitz egin nahi dut. Segundu bat. Nekane, emakume bat zutaz galdezkari da. Ez aiezu sartzeko. Aurrera mesedez. Jarri mesedez. Ze behar duzu? Nik hil nuen nire ama. Eta entregatzera nator. Zuek zarete bizitza honetan gehien maite dudana. Eta nire bihotzean egongo zarete. Beti. Begiratu beti aurrera. Eta izan zoriontsu. Muxo handi bat, aztana. Maite zaitut. Ama. Almohada batekin itu nuen. Eta nire senarrak. Ez zuen inongo zer ikusirik izan. Jose, Maria Luisa, zuengatik. Danon bihotzetan egongo zarete beti.
azkenean arralden geratuko zara. Ez dago arralde baina toki hoberik.